Miriam Tejada naiz, 35 urte ditut, eta kazetaritza ikasi nuen Leioan, eta ondoren Bartzelonara joan nintzen bidai master bat egitera. Bertan 7 urte bizi izan nuen. Pandemia agertu zen, Eibarrera bueltatu nintzen, eta ja 2024an nire enpresa ireki nuen, komunikaziozko komunikazio turismoko agentzia bat. Azkenean kontaktuekin eta beti izan dut ideia hori buruan eta lana hortara eraman zitzaidan. Betidanik nahi nuen izan kazetaritza eta beti bidaiatzea gustatu zait. Orduan bi pasioi horiek elkartzea zen helburua. Nire helburua orain da erakusteko umeekin bizitza ez dela amaitzen eta bidaiak ez direla amaitzen. Orduan erakusten dut nola nire kasuan bi umeekin bidaiatzea posiblea dela, batez ere rutak itzia Europan edo atzerrian. Orduan hori da nire helburua, hori erakustea eta baita ere familian hitzeko planak. Ze hemen dakagu baliabide turistiko oso garrantzitsuak, oso atseginak eta jendia ez ditu ezagutzen. Orduan baliabide turistiko horiek mapan ipintzia eta jendiari eskaintzia planak edo aktibitateak, esperientziak ezberdinak. Egin daitezke, baina pazientzia eduki behar dozu. Umeekin bidaiatzeko pazientzia eduki behar dozu eta goguak. Ez da politza ikusten dana ikusten dana, ez? Bakoitzak bere beharrak ditu, bakoitzak bere gustoak edo ditu, orduan prestatu behar dira buruarekin, baina posibleak dira itxia. Ondiokan, bidai oso luzeak ez dugu egin, baina gure bidaiak itzen dugu. Adibidez, 8 hilabeteekin umeekin joan ginen Dolomitasera, Eibartik Italiara kotxez. Orduan, ari gara itzen. Hori dira, eguneroko planak, esperientziak, aktibitateak, hemen inguruan dakagun baliabide turistiko horiek erakustea. Galdera oso zaila da, bakoitzak daka zeo zer, baina, igual herrialde berezi bat esango nuke dela Oman. 15 egun ibili ginen hortik, basamortutik. Eta, pizkanaka modan ari da jartzen eta herrialde oso interesgarria da bizitatzeko. Oso, azkenean, danak gara amak, batez ere, emakumeak gara, eta azkenean betikoak idazten didate, orduan, azkenean harremanak oso gertuak dira. Bidaiatzia onena dela. Dirua ez badakazu bebai, alda, bilatu behar dozu interneten vuelos, hoteles, ez dakizer, baina oso garrantzitsua da bidaiatzea eta munduan zehar ikustea beste errealitate batzuk.